Maiatzeko egun batez, 30 suertez, goze greba bat hasi genduen geure borondatez. Goiti defensarik batez, guztia zan geure kaltez, obispo tapaiz kolko handiak lasai bizibitez. Paper bat geunkan egina, laburra baina gordina, bertan azaltzen genduan euskal herriko samina. Zer moita zer dotrina, basan zerbaiten premina, berriro ere egingo geunke kanpoan bagina. Egun ta erdira, lotuta komisarira, ardi gaixoak bezala goaz geure hiltegira. Jotzen hasiko balira, bizkarrik ez erretira, lehenago ere emondakoak danak hartu dira. Gerostik aste betera, tribunal faltxo batera, azaldu ginen gure krimenen kontu emotera. Mila arrazoi atera, ebezan gure kaltera, 50 urtea jauzi jakusan kolpera. Eldu ginen Zamorara, inpernu zulo hontzara, jainkori bada dagon lekutik gaitzala hanpara. Urte batzuen bolada, gu hemen izango gara, bien bitartez Euskal Herria askatzen ez bada. Ona amaitu baino lehen, bosta paisak zeintzuk diren, badagabika urren kaltzada naberan ondoren. Amurizada laugarren, nor falta ote da hemen, guztion buru Nikolai Jarri behar nuen lehen.